Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Doneztebe aldera joanen gara eta bertan Lander Sagasetarekin solastuko gara pixka bat nola heldu den sagar denboraldia ondotik Oronoz aldera salto egin eta bertan Asier Goñi abeltzainarekin egonen gara badakizue berak Zubialde Arabian zikuilua sortu zuela Arabiar arrazako zaldiekin lan egiten du eta kontatuko digu pixka bat nola daraman bere ikuilua eta nola dauden berairen zaldiak. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Juan Cruz Iriarte, Baztango udaleko zinegoziarekin solastuko gara, eta beste berak zenbait berri emango dizkigu, hiltegiaren inguruan, eta baita ere, Pireneika arrazako lehiaketa horren inguruan. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Doneztebera etorri gara eta badakizue, Doneztebetik ateratzen, Lander Sagasetak eramaten duen sagasti eder batean gaude, Landerrekin gaude nola ez, eta Lander halaxe da ez, lehenbiziko albiste pozgarria bertaratu eta ikusi dugu aspalditxotik ari gara sagaste honen jarraipen egiten, landaratu zenutenetik, eta ikusten daia behintzat sagarrondoak sagar desentekin daudela, abuztu erdian gaude, baina itxura polita ez. Bai, aurten pozik gaude ikusten dugu loraketa izugarri izan duzen eta ikusten dugu azkenean uzta polit batean bihurtu dela, loraketa hori, 11. urtea badu sagasti honek eta honen esperoan gauden aspaldian eta aurten egi bihurtu da gure esperantza. Bai, gogoratuko dugu ikusentzulei ez, Doneztebeko sagasti handi honetan, bi fasetan edo egin zenituzten pixka bat landaketak. Zenbatxo hektaria dire, gutxora beraz ze sagar ondo dire? Bai, sagasti guztiak 15 hektaria ditu, 6 hektaria dira itxura honetan, 2010 urtean landatuta, eta atope produkzioan daudenak, eta gero beste 9 hektarea gaztegoak, bestea 2017 inguru urtean landatu genuen, aurten ere badago sagarra, baina ez honen pare, indikan orai sartzen nahi da produkzioan, eta baina aurten da sagasti honen historian uzta handiena bilduko dugun urtean. Aixe esaten da ez, 15 hektaria asko dire, lan asko dago hor, eta beti ere sagasti guzti hauek, edo sagarrondo guzti hauek, sagardotegira bideratua daude, ez? Azkenean sagardo egiteko sagarrak dira, ez? Bai, sagasti honen hasieratik bi sozio ditugu gurekin lanean, Zapiain sagardotegia eta Zelaia sagardotegia, eta hemen ateratzen dugun produkzio guztia bi sagardotegi horietara bidaltzen dugu. Bai. Horretarako landaketak egin aurretekan, pixko bat aukeratu bartziren barietateak, ez? Zuen kasuan, ze barietateak aukeratu zenituzten? Lehendabiziko fase honetan 6 barietate sartu genitun. Sartu genitun Goiko Etxe, Mozolua, Moko, Urtebi Txiki, Urtebi Haundi, eta bakarren bat utzi dut noski, horiek die gehien bat. Eta, horiekin hasi ginen. Eta gero beste fasean, beste hor gutxiago sartu genituen. Gehien bat Moko eta Urtebi Txiki jarri genituen, eta berri bat sartu genuen Arbarteko Gorri, hemen bertako baiarako barietate bat. Bai, barietate guzti hau danak ez dire ontzen edo berdin edo batera, eta badirudi aurten oso antzindua duela, ez? Fruitu, pollita dute sagarrondoak, abuztuan gaude, abuztu erdian, baina aurtengo guzta bilketa ez egit antzinduko ote den, ez? Guko hendigan hemen ez ditugu bateren neurketarik egin, baina hor Gipuzkoatik heldu zaizkigun notiziak, hala diote guzta antzindua datorrela, zenbait barietate kasi biltzeko moduan egongo ziela. Guk hurrengo astean egin behar ditugu lehendabiziko neurketak, eta espero dugu
beranduena uztailako lehendabiziko astean, irailako lehendabiziko astean hasiko garela bilketa. Bilketa nola egiten da, enbeste hektaria izaki, enbeste sagar biltzeko, nola egiten duzu bilketa prozesua? Bueno, hain arte izan du ditugun bilketak erraixagoak izango dira, etzen hainbesteko sagarrik, eta orduan dena eskuz egiten genuen, arbolak astindu eskuz, eta bilketak iskiekin edo eskuz egiten genuen. Aurten makina bat erosi dugu arbolak estintzeko, altura handi hartu dute, eta goiko sagarra botatzen lan handi ematen du, proba egin behar dugu kable bitartez arbolak astindu eta botatzen. Eta bilketa behindik ere aurten eskuz egingo dugu. Behin lurren dugula, jende kuadrilla pixkat elkartuko gara, 6-8 laguneko talde bat elkartuko dut lanerako eta dena eskuz egingo dugu. Bilketa hori ez egite barietateka egiten da, pasada joaten dire ematen. Pasada hasten garenean dena errepasatzen dugu, noski, eta lurrean dagoen sagarra bildu, baina gero barietateka ere bai orboloak ustu egiten ditugu. Sagarrotegitik ematen diuten informazioakin, hasiko era beste urtetan mozolua barieda adibidez da lehenago etortzen den sagarra, hori ja lehendabiziko bueltan ustu egingo dugu, ziur, eta duda dugu, urte bitxiki eta txalakare lehendabiziko bueltan ustuko dugun, edo bigarren bueltan, handik 10 bat egunetara. Eta orduan ja esaten digute bariedadeka ze bariedade ustu. Baina bildu lurrekoa denak buelta guzia beti osorik ematen dugu. Gero ez dakite beraiek etortzen dire, kamioen batek hartzen dute, nola izaten da sagardotegiera emateko prozesua? Guk hemen kibia eta biltzen dugun bezala kaja honditan bilduko dugu sagarra, eta beti kamioiak bete, eta hemendikan sastigarra gara, Hernanira bidaliko dugu. Beti saiatzen gara sagarra bertan 2 egun baino gehiago ez edukitzen, bildu eta hurrengo unean, edo egunean bertan posiblez hurrengo unean, bidali sagardotegitara. Eta, hoxe ez dago beste misteriorik, kamioiak bete eta bidali. Sagardotegientzat ere urte txarrak izan du dire ere, batipat txotx denboraldiari begira, 2 urte izan dire txotx denboraldia normal ez dela egin. Sagardoa badakigu urte osoan eaten dela eta aski edari ona dela, asko saltzen dute ere sagardoa, baina txotx denboraldi hori behar da, ez? Sagardotiko xarma hori berriz ere normaltasunera bueltatzea behar da hori ere, ez? Azkenean sagardoaren munduan horrek du bere grazia, ez? Negu partean sagarrotegi guztiak ideki eta bakoitzak egin duen produktua dastatu, txotxaen egiten den kultura, ambiente hori beharrezkoa da pixkat honekin jarraipen izateko. Egia da, pixka konsumo ere aldatzen doela, gero botila eta gero eta gehiago saltzen da, jende gazteak beste ohitura batzuk hartzen nahi da, eta suertez pixkat konsumoa zabaltzen nahi da, baina beti guri gustatzen zaigu, ez, neguko giro hori, ez, beti esperantza horrek biltzen dugu, gero neguan dastatuko dugula, afari eder baten egiten dugun alde. Eta hori, txotx denboraldiarako oraindik falta dire hilabete kuadrilla, txertaketak eta aurrera doaz, badugu espentza, ez, ordurako gehiengoa aurrak eta guzti txertatuko honen direla, eta txertatu ez dagoena pasatua du, eta pixka bat nola bideratzen den, ez? Nik uste dut, orainla 2 urte arte eta ezagutu dugun bezala ez dugu segidan lortuko, ez, berriro berdin izatea, baina, hurrengo negua azkeneko 2 urte hobe, baina hobea izango dela espero dut, kuadrilla gehiago alber elkartzen algeran, Mailako etxean, eta nahiz pixkat ez lehenoko askatasunarekin ibili sagardotegian, baina pixkat berri egitzen duaten diren eskuak. Eta, zuek badakigu sagarrondoekin bakarrik ez duzu lan egiten, Kibisat enpresa ez, Kibi bekin, bastan bidasoako Kibi enpresa berez izena duna, Kibetara ere betitik dedikatzen zarete, horre udaberri parte hortan solastu ginen, eta, Kibiaren sektorean albiste txarrak ziren, ez? Hormaren bat arrautuzun, ez? Udaberri parte hortan, eta ez dakit horten fruitu gutxi xamar izango te den. Udaberrian apirilako hilabetea oso hotze izan du zen, hor 3-4 izotz izan du ziren, eta gau hotz asko, eta horrek markatu digu hortengo kanpaina. Kibia oso gutxi dugu. Hemen landaketa badugu, Joseba gure kidearen etxean, horri nola alturan dagoen, hori salbatu intzan, baina errekazokoan ditugun plantazio guztia, kasik erabat erregin zian izotzoiekin, eta aurtengo historia hori da.
kibia faiatu digu, sagarra badaukagu, bueno, azkenean bat faiatzen du ere bestea hor baldin badago, tira, aurrera itxeko beti badugu bidea. Bai, portzentaia ipatzen alda ze portzentai kibian uste izanen den? Bai, bueno, gure enpresa guztiko produkzioan adibidez, erdia baino gehiago galduko genuen, 70 segurazki galduko genuen. Joseban finka 5 hektarea dira, eta hori produkzio osoan dago, baina beste 10 hektareetan kalte handiak izan ditugu. Ditugu finkak, guk seguro egiten dugu, agroseguro, eta berango teknikariak pasatzen dira, eta ditugu finkak egun galera eman zigutenak. Hoize da urtengo fotografia. Bai, orduan sagarra biltzen lan dexente izanen duzue, usta gainera zantzintzen bada, eta gero ja kibiaren lana, badakizu ja gutxi izanen dela, gainaz denbora bat izango da batetik bestera, ez? Kibia beranduxo ere biltzen da, eta... Bueno, orai iraila eta urria pasako ditugu sagarra biltzen, 3 buelta behinpin emango izkiogu sagaztiari, 4. ematen ez badiogu, eta handikan kibiarekin ez dira 15 baino gehiago izango, eta hor saiatzen gara bango garbitasunak, desbrozeak eta gauzak egiten ere bai, kibia biltzeko, eta, kasi bat bestearen ondotik. Azaroan hasi beharko dugu, kibia biltzen beste urtetan bezala. Naiz gutxi izan, baina nola kuadrilla txikiago ere izango dugu, beti 2-3 aste joango zizkigu kibia biltzen. Oso ongi Lander, usten zaitu traktorekin lanean, beti ere hemen sagaztian bauzue... Piskat belarra txukuntzen ja bilketa aurretik, piskat belarra moztu eta prestatzen. Bai, hori da, eta kilo asko ateratzen diren, sagarrona, eta gero danak sagardotegian edo sagardo baten gozatzen dugu. Balkarrekin dastatzeko aukera izaten dugu. Hala izan da dira, eskerrik asko, jo. Agur, agur. Bigarren atal honetan, Oronoz Mugairera etorri gara eta gurekin ikusten duzuen bezala Asier Goñi dugu. Bera da Zubialde Arabians, ikuiluaren edo ganadetuegiaren sortzailea, aspalditxotik tarteka berarekin oten gara. Eta Asier, ezagit badakigu kanpoan ere asko biltzen zarela, orain bastan aldean arrautu zaitugu eta aprobetxatu dugu. Pixka bat gogoratuko dugu ikusentzulei, nolatan sortu zenuen pixka bat zure ganadutegia, eta zein izan duen pixka bat zure ibilbidea, ez? Bueno, pues, etxean beti izan dugu ganadua, ez, eta behorrak, eta niri beti gustatzen zaizkit zaldi arabiak. Orduen 2005ean erosi ginen lehenengo arabia, zen gehiago ibiltzeko, montatzeko, eta gero hasi ginen poiki morfologia aldetik tiratzen. Orduen 2010ean erosi gintuen lehenengo 2 behorrak, genetik aldetik nahiko potente, eta apostatu ginen genetika horretik, ez? Bai, hori da, 2 behor erosi zen dituzten, eta 2 behor horiek, pixka bat etorkizunari begira genetika hobetzen joateko oraindik, bertzen estali, ez, edo hazia eman, eta pixka bat hori horra hasi zen pixka bat zuen aukerak eta prozesua, ez? Hoi da, ez, guk lehenengo zaldia zen sementala, baina ez dugu inezkubritu etxeko behorrak zaldi horrekin, beti erosi dugu kanpoko sementalen hazi, ez? Azkenean, hemen modak badira, eta gaten dira aldatzen, eta orduen, saiatzen gara gure behorren defizientzia kanpoko sementalekin estaltzen, ez? Bai, eta azkenean zuek arabiar arrazako zaldiak dituzue, baina zuk esan bezala morfologikoki balik eta politenak izateko, ez? Eta azkenean horre lehiaketak izaten dire pixka bat, bakoitza bere lekuan jartzen dutenak, edo pixka bat orokorki balorazio bat egiten dena, ez? Hoi da, azkenean zaldi arabia badutuzte karakteristika batzuk nahiko markatuak, ez? Baina egia da, modak aldatzen direla, eta azkenean baden merkatua pixket ekibalatzen da modoi, ez? Orden gu saiatzen gara, atzen du gabe zaldi araben karakteristikak, eta gero saiatzen gara guri gustatzen zaigun zaldi arabe bat egitea, ez? Bai, kasu honetan hemen dugu arabiar arrazako zaldi bat, zeintzuk izaten dire ezaugarriak arabiar arrazakoak? Hau da potra bat duela 4 urte, ez? Eta arabien karakteristika importantena da haien burua, ez? Normalen izaten dute konkabitate pixka bat, rekto edo konkabitatea, ez? Azken aldean, konkabitatea gehiago eskatzen zaio, ez? Gero burua izaten da txikia, gero kijada ere bai izaten dute nahiko pronunziatua, ez? Eta mutxurra nahiko fina. Begiak ere izaten dire nahiko handiak, eta ikusten den bezala beti daude arras atento gauz guztietatik. Orduan belarriak beti daude mugitzen.
Eta gero ursaiarekin ere, hauni jostatzen dute, ez? Beti daude belfoak erekita ezten. Bai. Gero aparte, pues, gorputzan ere bai, badire karakteristikak, ez? Hauek badute zaldi normalak, baino kostia gutiago eta bertebra bat gutiago. Horrek ematen duen karakteristika da, buztana beti pues, pixka bat beste baino altuago edukitzea. Bai. Eta zure kasua momentuan hemen baztanen, potra da bakarra duzuna, ez? Azkenean, ez dakit zenbat buru dituzun jara bihar arrazakoak eta pixka banatzen dituzu egoeraren arabera leku desberdinetan, ez? Bai, hori da, ez. Azkenean, nire lanengatik asko bidatzen dut, eta orduen hau da nire hobi bat, orduen saiatzen naiz etxean alik eta lan gutien ematen gurasoei, ez? Orduen atzerrira gaten naizela, pues saiatzen naiz badut etxalekun beste finka bat, eta han bada pertsonala zaintzen duela, eta gero urtero, pues, bat edo bi eramaten dut Barcelonara, zentro de entrenamiento batera, han egiten dutena da prestatu, eta gero txapelketetara ateratzen dira haiek. Bai, eta aurten ere orain dela berriki, txapelketa batean saritua izan da, ez, zure potron bat edo... Bai, duela 3 aste izan zen Galizian, nazional bat, eta duela hilabete batzuk hemen Barcelona iazko potra bat, eta irabazi zuen bere klasea, eta gero finalean ere urrezko medaila lortu zen. Bai, orduan atzetik ikusten da genetika hona aldu dela, ez ongia izatela lanean, ez? Bueno, saiatzen gara, ez, azkenean ordu asko sartzen dugu, ez, haiekin. Orduen, bueno, saiatzen gara alik eta gutxi egiten gauza, baina alik eta hoben, ez? Bai. Baina zuentzat ja pixka bat urte hoberena edo lehenbiziko urtea ospe hartu zenuten izan duzen 2017, ez? Hori da, 2017an irabazi ginen Espainiako nazioartekoa, eta urte hortan izan zen, bueno, etorri zen telebista eta guzti, eta orduen, bueno, horrek emantzagun fama txiki bat, ez? Europa mailan eta mundu mailan ere bai. Bai. Zuek bakargan ez duzue erosten ez, baizik eta saldu, ez? Pixka bat kontuak ateratzeko eta pixka bat oreka bat lortzeko, garrantzitsua da ere, egon atatzen delikan zozer, saltzea ere, ez? Bai, hori da, ez? Azkenean gu dugu marketingakin inbarra dugu saldu, ez? Azkenean erran ezagun hobi ez da arrasmerkea, orduen kontuak ateratzeko, pues, inbarra dugu pues, hazi eta saldu. Bai, eta berrikiz iaz saldu zenuten, ez? Lehenbiziko potroa edo zer? Bueno, iaz saldu ginen potro bat, nahiko potro interesantea zen, pues, nazioartean nahiko polita zen, baina gero, bueno, pandemiarekin eta pues, ez zen izan txapelketarik, eta orduen, bueno, arra zen, gu momentuetan ematen digun manejoa pues, nahiago dugu emeak eduki, orduen arra saldu ginen Pakistanera bai. Bai. Eta, bueno, pixka batea orain zuen Zubialde, Arabian ganadutegian, Arabiar arrazan nola duzue pixka bat banatua zenbatxo, zaldi edo potro edo nola dituzue? Pues, bueno, saiatzen gara, azkenean nazioartean pues, da merkatu nahiko murritza, orduen, bueno, ez dugu nahi hazi aztegatik, orduen saiatzen gara, pues, emeak 2 urtez behin edola erditzen. Gero potroak ongi desarrollatzeko. Orduen adibidez aurten bakarrik izan dugu potra bat, eta helduen urtean esperatuko dugu 2. Batugu beste 4 behor denetara, baina bueno, saiatzen gara urtean 1 edo 2 potro edukitzen, gehienez. Bai. Zainketa lanak, arabiar arraza morfologikoki etorkizun bat izateko, ze zainketa lanak behar izaten dute? Bueno, azkenean ez dut uzten izatetik zaldi normalak, ez? Baina bai egia da, morfologia aldetik nahi badugu tiratu, pues, zaintzen dugula besteak baino pixka gehiago, ez? Azkenean ematen dugu pentsu batzu pixka bat hobeagoak, ez? Brilloaren dako, badu olioa, proteina, gero pues, alfalfarea ematen dugu, pues, umeekin daudelaik pues, esne gehiago izateko, gero udan dutxatzen du gauniz, brilloaren dako ere bai, eta gero neguan egiten dute lo mantekin eta hola. Hilea gutiago sortzeko eta politago edukitzeko. Bai, eta txapelketak eta direlikan tokatzen zaizue bidaiatzea, ez? Eraman behar dire eta bueno, pixka bat lana da hori ere, ez? Ba, eta normalean guk hortako eramaten dugu Barcelonako zentro de entrenamiento batera eta han enkargatzen dire dena. Dana, ja. Bai, orduen bai, han maiten dutela pues, landu, muskulatu, gero erakusten zaie posatzera, eskilatzen dire, makillatzen dire, eta hori gauz guztiek egiten dutean. Bai, zuek bat tipada joaten bazarete, ikusi, disfrutatu ez, eta sari hartu. Hoi da, bai, albalin bada bai. Bai, eta horten ez dakit, txapelketa horretan Galizien ja sari bat lortua duzue, bada txapelketarik gehiago, urte bukatu arte aurre ikusten da edo? Bai, orai iraila hasieran bada beste bat Galizian ere bai, internazional bat, eta printzipioz ikusiko dugu nola dagoen potra, baina ongi balin badago, eramenen dugu, eta gu duguna bista jarria da urrian, dela Espainiako nazioartekoa, Kordoban,
eta gure apostatu dugu txapelketa horrengatik, aurreko bi txapelketak pixka bat dire, prestatzeko potroa, azkenean kilometroa unitz egitera, beste toki batien lo egitea, eta hango martxa ikusteko. Bai, potro berakin izango zen, potro nahi duzuia prestatua Espainiako txapelketarako. Hoi da gure aukera. Europari begira, nazioarteari begira, bada beste txapelketarik edo horten ez duz asmorik? Bai, badire txapelketa, baina pandemiakin azkeneko bi urteak izan diren nahiko arraroak, eta bai badire txapelketak, baina direnak dira oso potenteak, eta horretako nibelo eta atzeko nik segitu harko dugu lan egiten. Bai, ezagitze herrialde diren afizio gehien dutenak edo kalitate gehien dutenak? Momentu batean Arabiak, Emiratuak, Kuwait, Katar, han bada jende importantea honit, diru askorekin, eta azkenean Europan edo Ameriketan zerbait ona balin bada, haiek erosten dute, han organizatzen dire txapelketerik onenak, eta duela 10 urtetik honat, azkeneko urtetan egiten da Alemanian Copa de las Naciones, eta azkeneko urtetan denak haiek irabazi dute ez. Eta Euskal Herri mailan bada beste baten batzu bezala afizioa duenak arabiarrekin? Gutxi badire, Bizkaia aldean bada bakarron bat, Gipuzkoan ere bada beste mutiko bat hasi dela, baina hemen gehiago ematen dute raid proba montatuetara. Morfologia aldetik ez, nahiko guti gara bai. Iruinen bada beste bat, baina oso guti. Bai, arrazaren barruan lortu duzu pixka bat zure izen Zubialdea Arabian ganadutegian badula ezaugarri bereziren bat izatea edo ez da erreza? Ez da, dena saiatzen gara azkenean egiten duguna da gure zaldi gustokoa sortu, ez? Adibidez, nire objektiboa ez da zaldi pollit edukitzea, baizik eta zaldi pollit funtzionala, ez? Egiten alduguna, erraten atzuna lehenago, ez? Hau dute karakteristika konkabitatea, badire konkabitatea izagaiaki, baina agian ez dute horrelako gorputza. Orduen baini nagola saiatzen, azkeneko urtetan, sementalekin eta saiatzen naiz gorputz onak izatea, montatzeko, eta gero burua Arabia izatea, ez? Bai. Eta normalean inseminatzen duzu edo sementalekin egiten duzu? Bai, zaldi haue normalean sementalak egoten dire atzerrian, eta orduan egiten duguna da semen kongelau edo refrigerau. Eta fertilidadea izaten dute? Bai, azkenean bidaltzeko eta egiten dire proba asko, eta hor testatzen dute, eta normalean izaten dute kalidade nahiko ona. Oso ongi Asier, ikusten du jarraitzen duzula zure afizio honekin, sariak ere berriz ere heldu dire, eta espero du Galizia alde hortan ere berriz ere, edo Iraiako txapelketa horietan ere zorte izatea, eta batipat, Espainiako txapelketa horreri begira, jarraitzen duzuen bide honetik. Eskerrik asko, eta ongi izan. Bale, mil esker. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atela honetan, Juan Cruz Iriarterekin gaude, badakizue bera, Baztango udalako zinegotzia dela, eta batipat, mendilanak, abeltzantza, nekazaritza sektore horiek eramaten ditu. Eta Juan Cruz alaxe da ez, orain dela ja aste batzuk, jakin genuen hain garrantzitsua den Baztango Iruitako hiltegiak, kudeaketa aldetikan aldaketa batzuk izan behar dituela ez, talde berri batek hartzen duela, eta albiste ona eta pozgarria den ontzat ez, ez dakitzea aipatzea aldugun horren inguruan. Bai, egia da aldaketa berri bat, heldu dena, enpresa berri bat hartu dura hiltegia eramateko ardura, gestionea, eta guretako pozgarria da, azkenean beti aldaketa heldu delaik, enpresa bat ustera heldu delaik, edo katzen delaik fase bat, berri bat hastea, beti kezka duzu, etorriko da enpresa berri bat, izango da, ez da izango. Eta hiltegien beti badire olako kezka batzuk beti, ez? Azkenean enpresa bat bada, mugitu behar da, mugimendu honiz behar duen tokien, eta izan dugu suertia, eta enpresa berri bet sortu de, eta animetu dire hiltegiera matera, bai. Bai, orain indikan, beharko direz, zenbait lan inbarko direz, pixot hiltegia behar den bezala jarri, eta gero poliki enpresa hori hasiko da kudeaketa lanetan, eta beraien pixoat baldintzak edo gauzak ezartzen, ez? Bai, enpresa lanean hasi deia, pasau enpresa bat lekutu eta berri hasi biztertean, beti saiatzen gara egokitzen hiltegien barnean dauden utzunek edo falta beti gan mantxo betez, eta orai denen hiltegi enpresa hartu du ardura eta beraiekin indugu bilera pare bat, zer behar den, zer ikusten duten, denen artean pixket martxa eramateko. Eta gure gara hiltegien inbertsio batzuk egiten, berriz, zatik eta gela makinaria berri nahi du erosi, hor zauden araiek argatzeko albaiteroak errantzaguten ja
noizpeite pixke behartzela egokitu, kotxe txikiokoa kamionan barrenez kamioneta tortzen, gauzoie pixke gaingara mantxo egokituz, inbertsioen almenaren arabera, eta hori da pixket elkarlan bat, enpresa eta guren arteko elkarlan batekin, bai. Bai, zuek beti apostu duzu ez, hiltegiren alde, ikusten duzu lehen sektorearentzat garrantzitsua dela ez, baztanen hiltegi bat izatea, eta finko jarraitzen duzuen zuen ideia horrekin ez. Bai, hiltegien biharra argi eta garbi dugu, zonaldean hiltegi beti dukitzia, eta ez bakarri baztan, bai zonalde guztiko ez, azkenean bidasoa guzi, eta bidasoatik arat Urume aldera ere izan dugu ez, hiltegi aldaketa hau heldu zenean eta kezka jendearena, ez, hor zerbitzu erabiltzen duen jendea, eta goizuetatik deitu dakute, leitzatik deitu dakute, jendea, eta ertizu, pasatzen dugu ezkurra gaina eta bazten gara bertze aldera ere, bai, ez, ze garrantzi duen olako zerbitzu bat, orden, guretako mantenitu eta biharra bai, eta egia da inguruko udalerri ere aipatu indiogu afera, eta nistut beraiek gero hartzen nahi direla zerbitzue ez dela bakarri baztango, baizik eta inguru guziko ze garrantzia baduen, eta guretako garbi dugu ere bai, ez, hemengo denendako, herritarrendako, harakinen dindako, eta produktu saltzen aitzen direna nekazari horiendako, benta zuzen egiten duten horiendako, eta horiendako pixket guretako arras importantia da hiltegia bai. Hori da, joaren gara poliki beraiekin ere solasten, eta gaia aldatuaz, abuztuan gaude, mendiak bere martxa jarraitzen du, eta garrantzitsua ere, mendian, sasoi desberdinetan, beharrezkoak diren lanak egitea. Ez dakit, bastak udaleko mendietan orain zelanetan zabiltzaten. Bai, gu urtero, akizen bezala egiten dugu, ez, proiektu bat, inbertsio proiektu bat, eta hortan ja esleitu dago. Enpresa desberdinek hartutuzte lanak, eta momentu unten daude, pista repasatzen, hartu zen Berdabio enpresak, oian zerbitzua barkatu, eta ja lan horietan nahi bi pista moldatuko du, repasatu eta txukundu, bat Gorramenditik Meakaldera daien bide bat, beti arazo ematen du, eta hor nekazari, iztarie, zerbitzu jende honitze ematen dion pista bat egokitu dugu, eta gero aritzakunen orai dela 25 bat urte ziren landaketa batzuk, eta landaketa horre batzuen bide bat erditi pasatzen zena laniteko eta biharrezkoa zena, orai bere garaian gara ongitzagon, eta orai egokitu dugu, zeratik helduen urtetik gaintzi nahi dugu hor landaketa horiek ja onditu dire, ja behar dute pixket lan hain, hori beraien barnean, kudeak eta pixket behar da, orden sartzeko enpresak eta kudeatzeko eta pixket egokitu du piste ere. Gero ere bai, orai dela 30 urte duten gutxi gora bera 25 urte landariak eta horiek ere gara kimatzen, bakantzen, bertze enpresa batek hartu du, udako garbiketak ere egin dugu, urtero planta txiki den horietan egin dugu, eta gero orai ere hasiko da, uste eta aurtengo proiektu unten inbertsio potentena dela landaketa bat, Otsondoko kaskora legatzen, Aranea parajean, eskuineko aldetik, inginuen hor pinadi matarrasa bat, zegoen pinari eta eritasunekin gaizki zagon, erakizu ginen moztu behar ginoela, eta orai tokatzen den, eta hor landaketa ingo du, eta sarteko du gehiena aritza amerikanoa, eta gero alertze pixka bat. Eta bai, bestiko du errekaxokoetan, eta ikusten dugu, eta bazterretan pixke bertako espeziek heldu diren, alizarra eta hola, eta gaztaina, eta horiek ere pixke txukundu, eta horiek horrein izango da pixket, denetai pixke bat izango da landaketa hortan. Bai, hori da, azkenean, mendia badakigu izugarrizko lana ematen dura, ez? Baldin badugu mendiak eta zaindu, zuk esan duzun lan guztu edanak inbarra dire, eta, deskuitzen bazara eta kasu ez bada egiten, gaientzen dire beharrez direnak, eta, pistak izortu, eta hor konstantzia batekin onbartzarete beti. Bai, azkenean behar duzu mendiko dena infrastruktura, landaketa, goiana dena kudeatzeko behar duzu urtero ganinez gauzek. Eta pixke urtero dugu helburu ez, urtero ere kentzen dugu menditik biltzen dugu kilometro batzuk alanbrezarra, bere garaian sartu zirena landaketa direla, edo zierre berritzeko jana egiten diren eskindei horiek, ja zarkitu direnak biltzen dugu, bada pixket lana denetaik, eta orden guk garbi ikusten dugu mendia behar duzula mantenitu eta inbertitu bada ere, baina mantenitu ere bai, eta inbertsio horiekin egokitu dena eta ongi txukun. Baita ere, desbrotziak ere egiten dugu. Desbrotziak dire pixket bi intentzioak, bat zuetatik babesteko leku betzuk edo eremu betzuk, eta baita ere azienda ere ibiltzeko ez egiten dugu belateko bazkalekoen, erdizekoan, lizartzun. Eta gero aparte ere bai, leku desberdinetan egiten dugu gure desbrotzia pixket zuetik eta babesteko eta zaintzeko pixket ere bai.
Bai, eta bueno, ja bukatzen joateko badakigu ez, Pireneik Arratzako lehiaketa, baztanen azken urtetan ospatzen zena, urten zoritxarrez ez, bueno, erabakia hartu zen, ez zen utela antolatuko ez. Bai, oia inginuen bilera bat, Azpina Zederna eta Udala, giru, eta bueno, Azpinan inguren dauden nekazari taldetxoi ere bai, eta erabaki ginen ez egitea, zeatik egoera ikusten ginuen, iduri zuen hobekio zaiela, historia orden, dudak ibili ginen zalantzak eta kusi uda nola gaki den, asmatu ginen ustut erdi-zeatik. Zaila da kontrolatzea kopuruak eta distantziak feria batean, orden ikusten ginen arriskoa handia, orden erabaki ginen ez egitea eta hortan gelditu ginen, gabe aurtengoan ere bai. Orduan, feriarik ez da egingo, baina bai egingo duzue seinale txiki bat ez, bada hor zozer eskuarten baduzue jardunaldin bat, oso zer antolatua ez? Bai, badugu irailak 18-19 asteburutan 18 zehazki lanbetekin iteko jardunaldi bet Azpinak antolatzen duen guri laguntza eskatu dagu, eta bueno, gu prest laguntzeko jardunaldi bet pixket bi atal bezala izango du Pireneik Arratzako haragiaren garrantzia eta onura eta dena, nahi dute sukaldari bet ekarri, solasteko eta pixket ere izango da jardunaldi ere bai gastronomikoa, zerbait prestatuko dute jateko, asmo dute. Eta gero beraie badute Azpina barnean proiektu bat, beraien kiden arteko olako proiektu bat, non antolatutuzte baskula batzuk, ibiltariak, ibiliko dena kuadraz-kuadra eta hola, pixket aratxak eta pisatzeko eta gira bat hori dute beraiek proiektu bat, Europatik uste dutela diruz laguntze eta hori nahi dute azaleratu eta erakutsi jendeai eta beraien bere kiden artean ere erakutsi eta zabaldu. Gaur egongo gara laguntzaile bezala, seguraski ingo dugu Iriarte pilotalekuan, guraldien arabera, baina seguraski pixket haiesteko leku zabala eta hola. Eta hori eta baita ere argazki lehiaketaren sariek banatuko dugu, aukeratu ginen argazkiek eta ja sari banaketa eta nordiren irabazle egun hortan errango dugu. Bai, eta ja gero helduen urteari begira ez, espero dugu guztio, behingoz ospatuko dela ez, espaintza horrekin gaude bintzat ez. Bai, guretako ilusiona handi nintzaigun, bedere, legialdi honen azkeneko feria izango da, eta bedere berriten halko ginuk ez, legialdi hon hasi ginuela azkeneko feria izango da, gure legialdi honten, eta lortzen dugun antolatzea, eta bai, ilusiona handikin hartiko du, aukera baden, espero dezagun baiez, gauzek hobetzen diren pixka bat, xertua dela eta erremedioa direla eta historio, eta pixket, lortzen duen pixket. Bestela, nekazari eta abeltzaina jarraitzen dute, ez horiek beraien eguneroko martxa ere eramaten dute, Pireneik Arratza duten abeltzainak ere ongi zaintzen dituzte, kalitatezko azienda dituzte, eta hori gustatzen zaie, azken erakustea egiten dute lan hori, kalitatezko azienda dutela, eta beraientzat ere, elkarrekin elkartu, besta egun bat bezala hartzen dute asteburu ez. Bai, beraien dako asteburu garrantzia handiko asteburu bat da, beraien urte guziko agendan gorriz margotu duten asteburua da, beraien dako beraien aziendatik erakusten dute, ze kalidadeko aziendatuzten, ze hobekuntza genetikoak gintuzten, eta elkarrekin egon, Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarrotik gehien bat dire tortzen direnak, eta hor pixket nahasten dire, goten dire, eta pixketa sertiko dire ustez bat bertxea baino behi hobia duela, edo zezena, baina ni uste dut elkarrekin gustora pasatzen duten asteburu bat dela eta elkarri ikustea eskertzen dutela. Eta hemengo ikustera gaten garenok ere disfrutetzen dugu, ikusten diren behiak eta zezenak eta aratxak eta denetai. Bai, da pixket elkarrekin egotze bat, bai. Oso ongi Juan Cruz, eskerrak eman beste behin, azalpen guzti hauek emategatik, eta zuk ere disfrutatu udaz. Mila esker. Bai, zuei ere bai, eta ongi zan. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.